garen eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Jaun zuekin, semideok, aitor ditzakun biltasunez, gure pekatuak, misterio santua behar bezala, ospatu behar izateko. Erruki, jaunak, Kristo erruki, erruki, jaunak, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko guzti zara. Egin dezak, notoi, berotu jauna, zure fede dure bihotza, salbamenaren egintzan dolotik parte hartuz, zure errokiak nortasunak, ugariago iritsi ditzaten, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta espiritu santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis burutik. Nik, Joanek, aingeru bat ikusi nuen zerutik jaisten, ahalmen handia zuen, eta haren ospeak argitu zuen lurra. Ozenki oiu egin zuen, erori da erori, Babilonia handia, deabruen bizitoki bihurtu da, espiritu zikin guztien iesleku, egazte likitz eta iguingarri guztien iesleku. Aingeru indartsu batek jaso zuen harri bat, errotarri haundi bat bezelakoa, eta itxasora bota zuen esanez. Horrelako indarrez, botako dute Babilonia hiri haundia, eta ez da gehiago aurkituko. Zurean ez da gehiago entzungo, zitara eta kantu hotxik, txistulari eta turutalarien doinurik, ez da gehiago aurkituko zurean, inolako langilirik, inolako lanetan. Ez da gehiago zurean entzungo, errotarriaren hotxik. Argiontziaren argiak ez du gehiago diziratuko zurean. Ezkon berrien kanturik ez da berri zurean entzungo. Zure trapulariak baiziren lurreko hondizkiak eta zure sorginkeriek txoratu baitituzte herri guztiak. Gero jendetza handi baten mintzo indartsua bezala entzun nuen zeruetan esaten. Aleluia, salbamena, aintza eta indarra, gure jainkoarenak. Haren epaiak, egiazkoak eta zuzenak. Emagaldu handia du epaitu, bere loikeriaz lurra baitzuen usteldu. Bere sarbitzarien odolaren kontua dio eskatu. Bigarren aldiz esaten zuten, aleluia, haren suaren kea, mendez bende dihoa. Gero, honela esan zidan, idatzi ezazu, zorionekoak bildotxaren eztaimaira deituak, jaunak esana. Erantzun salmoa, zorionekoak bildotxaren eztaimaira deituak. Zorionekoak bildotxaren eztaimaira deituak. Lurtar guztiok, egin irrintzi jaunari, jaunari sarbitzualai egio zuen, haren aurrera pozez oiuka sar zaitezte. Zorionekoak bildotxaren eztaimaira dituak. Sar zaitezte ateetatik eskerrak emanez, haren atarietan goratzarreka, eman eskerrak bedenka haren izena. Zorionekoak bildotxaren eztaimaira dituak. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Jerusalem gudari talde zinguratua ikusten duzuenean, jakin ezazuen hurbildela haren hondamendia. Orduan, judean daudenek ihes egin bezate mendietara. Herri barruan daudenek aldegin bezaten, eta soroan direnak ez bitez sarretxean. Zigorregunak baitira, idatzerik dagoen guztia betetzeko egunak. Errukarriak, egun haietan aurdun daudenak, edo bularreko aurra dutenak. Estu aldia handia izango baida lur gainean, eta zigorra herri honen aurka. Ezpatapean eroriko dira, katepean eramango dituzte gentil herri guztietara, eta gentilek zapalduko dute Jerusalen, gentilen aldia bete arte. Zantzuak izango dira eguzkian, ilargian,
eta izarretan. Estu ibiliko dira lurrean herrialdeak, itsasoaren orrun eta uhin indarrez zoratuta. Gizakiak arnasari gabe geldituko dira. Munduari gainera datorkionaren beldurrez, zeruko indarrak ere dardaratuko baitira. Orduan ikusiko duzuen gizonaren semean indartsu eta aintza handitan etortzen hodei batean. Guzti hori gertatzen hasten denean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak. Urbiltzen ari da zuen askatasuna. Jauna esana. Urte liturgikoko azken aste honetan, dena irakurgai apokaliptikoan ditugu, munduaren bukaera gogora ekartzen digutenak, errealitate alde bat bezala, kontutan eukin erdeguna nahite nahi ez, gure mundua ez dela betiko izango, gure mundua bukatuko dela, ikusten ditugu gauza hauek ez direla beti berekoak, baizik eta lehen edo berandugo pasatuko direla, eta beti erekoa den bakarra jangoikoa dela. Pasatzen ez den bakarra jangoiko lehitza dela, konxera Jesusek ulertzen eman egituna. Baina, olako egoera batean ere, olako testu inguru batean ere berak, ipatutako testu inguru izugarrian, zantzuak, eguzkiak, egarrakiak, uinidan ez horatuta itxasoak, gizakiak, arnasik jabe, eta bildurrez, nara olako utzeiteko modu hortan, hortan ere Jesusek transmititu diluena, da lasaitasuna, da konfiantza, da bakea, esaten digu. Guzti hori gertatzen hasten denean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Da, gure konfiantza, ez dugu lakarri behar mundu ontako gauzetan, baizik eta jangoikoaren gana. Horrek ez du esan nahi, mundu ontako gauzak esinatu behar. Ez ditugunik, ero baliorik izango ezpagute bezala hartu behar ditugunik. Jangoikoak nahi du, guk munduko gauzak estimatzea. Berak eginean direlako. Jangoikoak nahi du, mundu ontako errealitatea, mundu ontako justizia, mundu ontako ongizatea, guretzako kezka handi bat izatea. Baina aldi berean, gure azketeko konfiantza gauza horietan jarri gabe, baizik eta jakinda, beste realitatea badaudela beti erekoak direnak, importanteagoak direnak, eta pasatzen bukatzen ez direnak. Edo zen egoera dela ere, gaurkoan aipatu den egoera ikaragarrion izan da ere, Jesusen nahi du kristauak ez dezala ikaragarri, baizik eta konfiantza handi bat jangoikoarengan. Ez dugu bakarrak gurean munduaren bukaera bezala, Jesusek hortaz ez egin dugu, baina baita ere modu analogikoan entenditu dezakegu bakoitzaren bizitzari aplikatua. Edo zein egoera eta gaudela ere, oso egoera txarra badunda ere, eta ez dugu esan nahi sufrimenturik izango ez denunik. Izaki guztik ez dela baina nahi du Jesusek feredunak alako konfiantza sakon bat eukidezala. Eta egoerarik txarrenean ere, momenturik zaien ikarire ez dezala hori da. Naiz eta sufrimendu hori eukin, bere bihotzean konfiantza hori feneak transmititzen duen pake sakon hori beti izan dezagoa. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko honetan bereziki munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Krisialdi ekonomikoa delako edo pandemia egoera delako edo bere inguruan beste gerrak, beste injustiziak, beste gaitzak dituztenako. Jangoikoak denei indarra eman dezaien lagun urkoaren gara, beti laguntza aurki dezaten eska dezaien jaunari. Eta gure indarra eman de, gaurko bezasantuan bereziki gogoan hartuko ditugu, kaitan
Nabila Borrano, Peio eta Sabino Sagastigoitzan, Jeronima Arrabas, Katalina Astibian, Margarita Teidetxea eta Alberto, jaunak bere gaitan hartu eta gurean egin ezaten eskarizatzen jaunari. Entzun aita gura bidotzen zegiten dizkizun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Thank you.
gogoan izan jauna bizteko itxaropena badiren gure sorreak eta hilako guztiak bezeki, Katalina Bilagona, Peio Tasanino Sarastibetza, Jeronima Arras, Katalina Astibia, Margarita Tinetxea, Margarito, aerrokizak ez dituaren, guk guztion betiko bizitza egitxe dezadu, Kangrikoaren Maria Doratxorekin, San Jose Teresakorekin, Apostolo Sankoe Bilagetik izatu guztietan, zure adeskide izatu den Sankoekin, haiekin batean, gure zaitzakun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honen gana, zuri eta jarriako aldozeko nori espiritu santu honekin batean, ospe eta intzan guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginuta, erakutsiak eta baituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zenuetan zenak, santu izan egin zire izena, etorbeti zire erdua, egin egin zire nahi zenua gozera zure gure. Emai guzu dora bakutako horria, barkako gure zora, gukene gure zora, eta ez dutena
batez jauna zuekin, erika zaintzatela jainko guztia duna gainak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren batean.